18 eta 30 urte bitarteko gaztea bazara eta teknologian oinarrituta ideia bat izanez gero jutzaioan sar zaitezke. Horrela ideia enpresa bihurtzeko laguntza izango duzu. Arabako 19 gaztek parte hartuko dute aurten JUS programan. Urte batean beraien ideiak garatuko dituzte, prestakuntza eta aholkularitzako mintegian eta zenbait aditurekin lan egingo dute. Euren negozio ideiaren bideragarritasuna aztertzeko. Proiektu oberenen arduraduna Silicon Valleyra joateko aukera izango da. Honetaz gain, sari ekonomikoak ere izango dira, ideiak aurrera eramateko.